Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan, Eskabidean taldeko Inigo eta Idoia izango ditugu hemen gurekin platoan. Eta gero, Lab irakaskuntza Nafarroako ordezkaria den Inigo Oreia ere etorriko da gurekin hitz egitera. Orain, has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabideen azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, Nafarroak ikuskizunetako, ezkontzetako, kultu tokietako eta adinekoen klubetako edukierak gutxitu egiten dituela dio. Argazkiaren bidez aldiz, osasunaren sentsazio onak nabarmentzen ditu. Horretaz gain, gobernuak adingabeko konfinatuak dituzten langileentzat ordaindutako baimenak prestatzen ari dela jakinarazten du Notiziasek. Baita mailari kolpe judizial berria eman diotela ere, Iruñean elebitasuna ez aplikatzeagatik. Bestalde, Nafarroak ez duela aurrekontua berrikusiko jasotzen du azalean, baina zorra bai. Gainera, Enolek kaskanteko eguzki instalazio batean 21 milioi inbertituko dituela aipatzen du. Gai aldatuz, Turkiak Europar Batasuna desafiatzen duela nabarmentzen du, Mediterraneoko gerra mehatxuekin. Eta azkenik, kulturan Flamenco on Fire tuteran abiatu dela aipatzen du, Miguel Poveda abeslariarekin. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroak ospakizunetan eta ikuskizunetan berriro ere jende kopurua murrizten duela da. Argazkian, Flamenco on Fire tuteran estreinatu dela nabarmentzen du. Ikasturtearen hasieraren inguruan, ikasleak ikastetxean ahalik eta gutxien mugituko direla jakinarazten du. Gaia aldatuz, Van Rompuy lan krisia oraindik iristeke ote dagoen beldur dela ere azpimarratzen du azal honek. Horretaz gain, Iruñako kontsumo partikularrerako eguzki plakei buruz ere mintzatzen da komunikabide hau. Eta bukatzeko, futbolean, osasuna lehen testean nagusitu dela jasotzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak autonomia erkidegoko aste bateko 19 heriotzak eta egun bakarreko 700 kasuak azpimarratzen ditu. Argazkia aldiz, Belako taldeari eta haien lan berriari eskaintzen dio. Bestalde, ikasturte berria hastear dela, Lakuak alkateengana jo duela aipatzen du Garak. Horretaz gain, Gure Eskuk eta ANZ-ek Turrean herrien askatasuna aldarrikatuko dutela ere jakinarazten du. Eta azkenik, Bielorrusiako krisiaren inguruko analisia eskaintzen du gaurko alean. Berriarekin goaz orain. Titularrak dioenez, Lapurdin borondatezko probak egin dituztenen 4% aurkitu diete birusa. Argazkiarekin, Artikutzako bizi berrian ezartzen du arreta, urtegia agurtu zutenetik urtebete pasaden honetan. Horretaz gain, Estatu Batuetan, poliziaren indarkeria salatzeko protestetan armatutako talde bat tiroka hasita 2 herritar hil dituztela jakinarazten du. Eta amaitzeko, kirolarloan, igandean, txapeldunen ligako finalean, Wolfsburg eta Lyon aurrez aurre izango direla jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Komunikabide honek, Navarra Sumak euskara baztertzeagatik 2. kolpe judiziala jaso duela nabarmentzen du. Horretaz gain, irailaren 3tik 5 NIF jaialdia egingo dutela aipatzen du. Eta azkenik, Euskal Herria Bilduk Irurtzun eta Lekunberri lotuko dituen gas odiarendako ibilbide berria proposatu dutela azpimarratzen du. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Holtzako zendean euskara zerbitzuaren diru laguntza deialdiak atera dituzte, eta eskaerak egiteko epeak ireki dira. Hortaz, aurtengo udalekuetan parte hartu dutenek, pasaden ikasturtean euskara ikastaroak egin zituztenek, eta establezimenduetan errotuluak euskaraz ezarri dituztenek, jada eskaerak egin ditzazkete diru laguntzak jaso ahal izateko. Oinarri eta baldintza guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta horretaz gain, hurrengo ikasturterako eskola jantokiko bekak eskatzeko epea ere zabalik dela jakinarazi dute udaletik. Hau guztia ere webgunean kontsultagai dago. Uharten gaur ezin zailagoa Nafarroako zirko jaialdia ospatuko da.
6:30 izanen da lehenengo ikuskizuna, La Trokola Zirken eskutik. Urrengoa, 7:30 izanen da Antonio Vargas Montielen eskutik, eta azkena, 8:40 La Banda Antzerki eta Zirko taldearen eskutik. Emanaldi guztiak Andre Mari Zuria ikastetxeko patioan burutuko dira, eta adin guztietarako egokituta daude. Bihar bestalde haurrentzako jolas parkea muntatuko da ere toki berean, Andre Mari Zuria ikastetxeko patioan. Goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara egongo da jarrita 3 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Galtzerdiak, urjolaserako arropa eta esku oihala eramatea beharrezkoa izango da parte hartu ahal izateko. Eta bihar ere, baina iluntzean gaueko 9:00 plazaldean Maite Redondo zinemagilearekin tailerrean egindako proiektuaren aurkezpena egingo da. Egindako ekoizpena bistaratuko da eta parte hartzaileekin bizitako esperientziarekin lotutako gaien inguruan eztabaidatuko da. Horretaz gain, larunbatean gazte eta helduek Kike Biguriren bakarrizketaz gozatzeko aukera izango dute gaueko 10:00 plazaldean. Eta amaitzeko, irailaren 4, 5 eta 6 Canta Mañanas International Urban Art jaialdia ospatuko da muralismoa, musikan eta hiriko dantzan oinarritua. 2020ko edizio honetan ezin izango da Uharteko San Esteban parkean egin, azken 2 edizioak egin bezala. Jende pilaketak sortzeko arriskua eta COVID-19aren egungo egoera dela eta. Baina hala ere, 10-12 mural egingo dira herrian zehar, kalitate handiko beste hiri batzuetako artistekin, baita Nafarroako artistekin ere, eta emakume artisten partaidetza bereziarekin. Jaialdia DJ Reimik osatuko du, musika saio ibiltariak egingo ditu bere triziklo musikalarekin. Aurtengoan mapa digital interaktibo bat sortuko da ere, bizilagunak artista ezberdinak bisitatzera bultzatzeko. Bukatzeko, Iruñeko udalak herritarren partaidetzako erreglamenduaren garapena sustatu behar du. Bertan jasota dauden lurraldeko eta sektoreko partaidetza organoak sortzen eta eratzen hasteko. Hiriko gizarte kontseilua organo aholku emaile gorena barne harturik. Erreglamendua ezagutzera emateko eta haren edapena eta ulermena errazteko, partaidetzako erreglamenduaren gida laburpen bat argitaratu da webgunean. Aurreikusitako partaidetza organoak eratzeko zenbait urrats eman behar dira. Lehenengo eta behin, herritar aktiboen udal errolda sortu eta demokrazia partizipatiboaren tokiko behatokia eratu behar da. Gero, lurraldeko eta sektoreko partaidetza organoak sortu behar dira, eta azkenik prozesuari buru emateko hiriko gizarte kontseilua eratu. Herritarrek udal gaietan zuzenean parte hartzeko beste 2 organo garrantzitsuek, sektoreko kontseiluek eta auzo eztabaidaguneek arau berrira egokitu beharra dute, eta beren funtzionamendu erreglamenduaz hornitu. Hartara, deitzekoak diren sektoreko hurrengo mahai eta kontseiluetan eztabaida gaietako bat izanen da, hain zuzen funtzionamendu erreglamendurako hastapen lanak eta hiriko gizarte kontseiluan ordezkari arituko diren 2 lagunen izendapena. Sektoreko partaidetza organo horiek herritarren partaidetzarako organo egonkor gisa eratuko dira, eta herritarren partaidetza bideratu, erraztu eta sustatuko dute sektore mailako udalerriko gaien kudeaketan. Iruñeko alkatea da hiriko gizarte kontseiluaren burua, eta honako hauek osatzen dute. Udalean ordezkaritza duen udal talde bakoitzeko pertsona bana, lurraldeko partaidetza organo bakoitzaren 2 ordezkari, sektoreko partaidetza organo bakoitzaren 2 ordezkari, enpresa erakundeen, unibertsitateen eta sindikatuen ordezkariak, horietako bakoitzaren bat, eta administrazio autonomikoaren ordezkari bat, berak proposatuta. Eta horretaz gain, Iruñarekin amaitzeko, Antoniutiko skate parkeko berrikuntza lanak iraila amaierarako amaituko direla jakinarazi dute. Skate park berritu bat, arrapala eta babes elementu berriekin, eta beharrei erantzuten dien argiztapena duena. Iruñeko udala amaitzen ari da Antoniutuko skate parka, 1988an sortutako instalazioa hobetzeko ekainean abiatu ziren lanak. Bukatuta daude pistako lanak, baina eremua esiz inguratuta dago oraindik. Azken erremateak egiten ari baitira, eta inguruko belarra prestatzen. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, giro eguzkitsua izango dugu, naiz eta arratsalde erditik aurrera hodeiak ugaritu. Goizean ia oskarbi egongo da, eta haizeak hasieran hego ukitua izango du. Arratsaldean aldaketa batzuk hasiko gara nabaritzen.
Haizeak ipar mendebaldera egingo du eta arratsalde erditik aurrera hodeiak hasiko dira iristen mendebaldetik. Izan ere, fronte bat hurbilduko zaigu. Temperatura ez da gorabehera handirik izango, udako balioekin jarraituko dugu. Bihar, ostiralean, fronte batek euri pixka bat ekarriko digu eta temperatura jaitsiera handia eragingo du. Eguna lainopean hasiko dugu eta euria kontuekin. Euria batez ere ipar isurialdean egingo du. Arratsaldean baliteke atertzera egitea, bereziki hegoaldean. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da eta temperatura asko jaitsiko da, batez ere barnealdean. Maximoak 20 eta 22 gradu ingurukoak izango dira. Temperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen gaurko eguneko efemeridekin. 1635ko abuztuaren 27an, Felix Lope de Vega y Carpio Espainiar idazlea hil zen. Gainera, abuztuaren 27an ere, baina 1770 urtean, Georg Wilhelm Friedrich Hegel alemaniar filosofoa jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, 1880 urtean, Man Ray estatubatuar artista jaio zen. Eta bukatzeko, 1908an, Lyndon Johnson, Ameriketako estatu batuetako 36. presidentea izango zena jaio zen. Esan bezala, Eskabidean taldeko Inigo eta Idoia ditugu hemen gurekin. Kaixo, Bikote. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Zer gertatu da zuen udarekin? Zer gertatu da? Pixkat hankaz gora eta... Bai. Bapatean utxik, osea. Hori da, bai. Bapatean libre geratu gara. Diska? Hala izan zen, bai. Bueno, eta udarako ere hori, kontzertu pila bat genituen ja itxiak eta antolatuak, eta dena bertan bera. Aurkezpen biraren erdiak, gutxi gora bera. Bai, bi kontzerturen faltan. Eten zen guztia eta gaur arte, hementxe gaude esperoan. Esperoan, bai. Hori da. Orduan udan ez duzue kontzertu bakar bat ere izan? Bai, izan dugu bat, naiz kontzertuetan parte hartu dugu, eta izan zen Atarrabiako Totemaretoan. Eta hori izan da egin dugun bakarra, baina oso pozik, oso pozik ze ikusten zen streamingean, baina baita ere bazegoen aretoan publikoa, eta oso ondo egon zen, publiko oso animatuta zegoen, eserita egon arren, egia esan... Bai, eta gainera hori, ikusita herriko festak denak bertan bera gelditu direla, eta zuzenekoak ezinezkoak direla, eskertzen da olako aukeratxo bat izatea, behintzat kontzertua eskaintzeko eta ez dakit, nolabiteko txirrinta hori edo musika kontzertu zuzeneko bat hori kentzeko, hori da. Gainera hori, izaera diska otsailean ateratzen duten eta aurkezpen bira hasi zen ez, eta nahiko ongi zijoan. Bai, diska argitaratu eta hori, nolabait, aretoen bitartez, hori zen gure intentzioa, edo asmoa, Euskal Herriko hiriburu guztietatik pasa nahi genuen, Madrilen ere egon ginen, eta hara non, eta hori, Donostiko eta Bilboko kontzertuen faltan, itxialdia bidali zuten Madriletik, eta dena bertan bera gelditu zen. Eta pena handiz,
gogotsu ginen, jake aurreko neguan egindako lana eta grabaketa egin ostean eta zuk nahi duzuna da zure publikoari lan horren emaitza eskaintzea. Eta pena bat da hori moztea eta bertan bera gelditzea. Gainera, agian taldean momenturik onenean ere zegoen, ez? Bai, bueno, nahiko potente onden, egia esan gu ere gogotsu, batez ere hori, ez da hainbeste publikoaren zera, baina gure gogoak, egon ginen, vamos, denbora asko hori kriston gogoekin, eta baina bai, azkeneko kontzertu potenteena izan zen atortxukoa, berez diskaia grabatua zegoen, baina oraindik atera gabe, eta bai, hor geratu ginen kriston gogoekin berriz hartzeko, baina bueno. Azkenan egiten dugun lana, hori da, zuzenekoan gozatzeko eta oholtzan jendearekin partekatzeko. Estudioan 1000 aldiz abesti berdina entzun eta gero kokoteraino bukatzezu eta gogoa ditut hemen ez dakit nongo txosnetan edo auzoan edo aurkezteko eta jendearekin dantzatzeko. Eta orain hilabete hauetan zer egin duzu, jarraitu duzuen txaiatzen, ala ibili zarete beste zerbait konposatzen? Bueno, hasieran ez, hasieran izan zen paron total, mundu guztiak bezala, uste dut. Baina, egun batean esan genuen, guatzen zerbait egitera, ez? Naiz eta bakoitza bere etxean egon, erakutsi behar dugu hor gaudela oraindik, ez? Eta, egin genuen nahi izan zen, hartu genuen diskako abesti bat, eta bideoklip kasero moduko bat egin genuen, bakoitza bere etxetik. Eta, pixka bat bizirik mantentzeko, ez, baita ere sare sozialetan, eta gero faseak edo fase 0 edo hori hasi zirenean, elkartzen hasi ginen pixka bat, baina hasieran batez ere elkarrekin egoteko, ez, hainbeste entzaiatzeko, baina bai... Amaika izan da ere, hor genuen topea 10 zegoen, eta, nola edo ala, bete dugu, itxialdiak izan ditugu, ez positiboengatik, baina... Inguruan, kontaktu... Eta, nola edo ala, moldatu gara, 10 ginen, eta, entretenimenduak ere bilatu izan ditugu. Adibidez, Usta Nafarra, deituriko... Etzen txapelketa bat, baizik eta... Erronka bat da, talde ugari elkartu ginen, abestiak trukatu genituen, eta batak bestari bertsioa egiten zion. Orduan, entretenimendu politia azkenean, ez duzun aukerarik zuzenekoak eskaintzeko, gero ere elkartu ginen reggae munduko beste talde batzuekin ere, eta abestitxo bat atera zen hortik, gure taldeko Xabi, bajistak eta Imanolek. Bai, eta gero Lorena Klaudiak eta nik egin genuen baita ere Juantxo Eskalarirekin kolaborazio txiki bat. Bai, entzun abesti bat, hori... Nikok ere, trompeta. Nikok ere, bai, bila da. Un aktibo mantendu zarete, nola? Bai. Ahal izan den moduan, bai. Ez zuzenekorik ez, eta entsaio hola potenterik ez, baina, bai, pixkot hor. Eta orain etorkizunera begira baduzu dataren bat? Momentuz ez. Momentuz ez, zerrez. Zerrez eta ezakigu noiz arte, Eta pentsatu duzu alternatibaren bat, ala beste zerbait egitea nola ez, mantentzeko aktibo? Ikusten ari garena da, ateatzen ari direla, formatu txikiagoak edo akustikoak edo halako gauzak eskaintzen dizkigute, baina, oraindik ez dugu formatu horretan ongi pentsatu eta ez dakit zer egingo dugu, baina posible litzateke horrelako formatu txikiagoren bat, edo lasaiagoren bat, azkenean akustiko bat, eserita egoteko hobea da, ez? Nik adibidez totemen ikusten nuen jendea, altxatzeko kriston gogoekin, dantzatzeko kriston gogoekin, baina ezin aurkian eusten. Hola da, momentuz hori esperoan, gogoekin, baina esperoan, Baina, hainbeste taldekide izan da ere, erabakiak hartzea suposatzen dut zailagoa izango dela. Batzutan bai, baina beste batzutan ere argi ikusten badugu taldearen onurarako dela, nahiko erraz adosten dugu erabakia, eta ez dugu inongo arazorik egoera berrietara egokitzeko, eta akustikoa bada, akustikoa, streaming bada, hasiera batean bai pixkat esatezula ez dakizu oso ongi nondik jo, edo jendearekin kontaktua nolakoa izango den, ze idoiak diona, eserita daude, guztiz giro desberdina,
jendea ere ez dago txosnetan bezala mugimenduan eta, bueno, saiatzen gara moldatzen eta egokitzen. Hala esperientzia ona izan zen. Bai. Positiboa, ez? Ni oso gustora egon nintzen, espero nuen askoz arraroagoa edo askoz arrotzagoa edo ezakit, eta keba, oso gustora. Piskat, hasieran agian iruditzen zaizu, ez dakit giroa hotzagoa dela edo jendeak geldirik dagoela, baina gero naiz eta musukoa jarrita izan, ikusten duzu jendearen begirada edo hor piskat brillo bat ezela, esatezu, bueno, abesti hau gustoko dute edo nekin, ez dakit hori, idoiak esan duena, gustora etxatuko lirateke eta dantzan hasi esaten zupo, bueno, haue dira gauza horiekin gelditu eta disfrutatu eta gero hori. Nolabait berotasuna ere sentitzen zenuten. Bai. Eta, bueno, gurasoak ere hor ziren eta kuadrillak ere eta esatezu, bueno, pues hor ere pixkat gustora sentitzeko errazagoa da. Ez dakit agian streamingeko holako kontzertu bat Madrilen, non ez duzun agian nino horreztaguna, bueno, agian zura aizpa, baina, ostras, esatezu guztiz arrotza den toki batean, agian gehiago. Bai, baina etxean beti asko zaude, bai. Eta diska berri honek zer nolako harrera izan du? Edo ari behizaten? Oso ona. Bai. Oso ona. Egia esan, bai. Eta gaina, hori, beldurrez ginen, hori, konfinamendua hasi zenean, aber zerotatuko zen, ez? Osea, igual kriston bajoia eman margen, eta ez, osea, esare sozialetan gutxien, osea, YouTubeen, Spotin, eta oso harrera ona izan du. Claro, pena da hori, ezin duzula disfrutatu jendea zuzenean, abesten eta dantzatzen, eta hori da hoberena. Baina, bueno... jendeak ikasiko ditu kantuak, ez? Bai, hori bai. Eta bero kontzertuan mundu guztiak. Hori bai, abantaila paregabea hori. Bai, pues denetarik, ez? Jaso dugun kritika edo komentarioak nahiko onak. Musika munduko ezagunekin hitz egin dugu eta iritsi zaizkigun kritikak onak. Nahiko onak, esan dira, bai. Nolabait hori, gure estilua mantentzen saiatu izan gara, eta ahotsen inguruan beti oso gauza onak esan dizkigute. Eta, bueno, noiz behinka ere baten bat hor pixkat despistatua da bilena, eta esaten duna, orain abuztuan edo uztailan enteratu direnak diska atera berri dugula. Eta esaten bueno, pena. Baina orain enteratu bazara, oraindik ere garaiz zaude diska deskargatzeko, erosteko eta gozatzeko. Bueno. Eta nola deskribatuko zenukete diska hau? A ber, galdera... Nik uste dut, diska honek daukala, ezakit, bakoitzaren... Osea, da, holako, ezakit, esango nuke... Puzle bat edo ezakit, guztion zatitxoekin egin dugun puzle bat, ez? Ezakit, osea, nahiko pertsonala da, gainera, osea... Bai, osea, besti asko atera dira oso barrenetik edo ezakit. Eta horregatik, bueno, horregatik izaera, osea, pixka bat horregatik izan zen, ez? Bai, gainera, guztiok parte hartu dugu asko diskaren sorkuntzan, eta... Bai, ze abestiren batetan agian letra proposatzen duzu, baina bestean doinua, eta agian ideia oso, eta hori, oso pertsonalak, eta gero estilo aldetik denetarik dago. Denetarik, bai. Saiatu gara estilo zarra eta lehen jamaikar antzinakoa kutsu hori mantentzen, baina gauza modernoagoak ere sartu ditugu. Eta nik uste pixkat hori nasketa hori orekatua gelditu dela. Eta nori uste duzue gustatuko zaiola bereziki diska hau? Diska hau? Edo norentzat da, ala izan behar duzu ezakit gustu konkreturen bat, ala... Ez, nik uste dut eskabidenek horretarako abantaila duela, gazteentzako aproposa da, letrak hitz egiten dute, gure belaunaldiko jendearentzat ere aproposa diren gaiei buruz, eta helduek ere gozatzeko aukera dute. Ez da, estilo bat, estiloak ja nolabait bultzatzen zaitu horretara, ez? Eta txiki ere bai asko gustatzen zaio. Asko. Osa, dantzagarria, abesteko modukoa, eta letrak hori, sakonegiak izan gabe, eta ez dakit, metaforak edo oso komplexuak izan gabe, ulergarriak direnak, nik uste dut oso
edonorentzako Bai. dela proposa. Disfrutatzeko moduko Bai. Parrandan jarri dezakezuna kotxean, goiz-goizean, esnatu berria zaudenean, musika lasaia, pixka kaineroagoa, zenbait konpasetan, baina bai, nik uste gozatu daitekena eta entzuteko erraxa dena. Bai. Nola ikusten duzu etorkizuna? Kezkatzen zaituzte, ala lasai zabiltzak? Bai, eta egit. Musika aldetik? Nahiko ilun ikusten dugu momentuz. Osea, uste dut, musikaren edo espektakuluaren sektorea edo izan da lehenengo gelditu zena eta azkena bueltatuko dena dirudienez. Osea, gure sektorea da jendea elkartzeko sektorea, osea, ez da... Ikuslerik gabe. Bai, hori da, orduan, pena hori izan dela gelditzen lehenengoa eta bueltatzen azkena izango dena, eta noiz izango den, ez dakigu, hori da, nik gehien kezkatzen nagoena, osea, gutxienez, jakitea, noiz bukatuko dago eta noiz benetan egingo ditugu lehen bezalako kontzertuak, ez edo. Baina, bueno. Dena egoera honek ez, ere agerian utzi duzu beharrezkoa den musika eta kultura. Baita, eta alde hortatik ere amorru gehiago ematen dizu ikusita gizarteari eskaintzen diozun onura edo tresna hori nola, ez dakit, gobernuek edo paso egiten duten. Bai, gero ez dizutela bueltatzen, osea... Ez dizute... Baina, bueno... Ez da eskerrak ematen. Hala ere jarraituko duzu ez gogoz, eta sortu behar bada... Hori da gure asmoa eta intentzioa. Mantentzea eta... orain atera berri dugun lan honekin, pixka konposizioa jende askok esaten dizu, orain itxialdian zehar denbora desiente izan duzu konposatzeko eta esatzu. Bai, konposatzeko bai, baina agian etzen gure momentua konposatzeko. Gainera, orain zer beste diska bat ateratzen badugu, aurrekoa geratuko da pixka bat hola... Ahaztua bezala. Beldur hori dugu. Bai, bueno. Bueno, eta bai, gauzak ikasten eta hor pixkat mantenduko gara nola hobetzen eta hortxe. Nun ikusiko da ez, oraindik ez duzu oso garbi zen horabidetan. Ez. Inork ez daki egoera honetan. Bileraren bat edo antolatu beharko dugu, pixa eta etorkizunari begira pauso jarraitu ditzakegun edo... Agian totemeko kontzertua bezala ez, ikusleak eserita. Izan daiteke, bai, berdina izango, baina... Ez, baina, bueno, ikasiko dugu, nik uste... Moldatu beharko gara, ez dago esterik. Egokitu eta disfrutatu alde neinean, bai guk eta entzuleek ere. Eta... Ez dakit ja bukatzeko mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuk. Mezu bat... Ez dakit, ze? Agian zuen diska ezagutzen ez duen jendeari... Hombre, horiei, adi egoteko sare sozialetan eta hori, ez badute erosi edo ez badira enteratu, lehen enteratzeko eta hori. Oso, esan dugun bezala, oso diska politia dela, gozatzeko modukoa eta oso rato politiak edo eskaintzen dituena, así que aprobetxatu eta eskuratu eta... Eta noiz baita eszenatokietan joko dituz. Hori da. Espero. Eskerrik asko orduan. Zuri, mila esker. Eta primeran joan dadila. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu.
Lab irakaskuntzako ordezkaria den Inigo Oreia dugu orain hemen gurekin. Kaixo Inigo. Egunon, zemuz. Ongi, pues bueno, aztoratuta kurtso hasierarekin eta bueno, oso egoera aldakorrak izaten ari dira egunez egun, kasi orduz ordu. Eta, bueno, pues oso lanpetuta. Bai, ez orduan pendiente, ea nola aldoan aldatzen egoera, ea ze pasako den? Bai, bueno, pues Nafarroan aste honen hasieran jakin izan dugu zehatzea zein den protokoloa, baina gaur bertan Madrilen badago bilera bat zela ministroarekin, hortik aldaketak etor daitezke, gaur bertan Nafarroako parlamentuan hainbat kontu langileen lan baldintzei eragiten dizkieten hainbat kontu onartu dira, baina ez dakigu ibilbide luzea izanen duten edo PSNek errekurrituko dituen, orduan bueno, oso aldakorra. Eta orduan nola hasiko da ikasturtea, jakin daiteke? Pues zaila da, ze hori, esan dudan bezala egunez egun aldatzen da. Momentuz dakigu Nafarroako gobernuak esan duena, ratioak bakarrik haurrezkuntzan jaitsiko direla, gure ustez jaitsi behar ziren etapa guztietan, jaitsiera orokortua egon behar zen. Gero dakigu maskarillaren erabilera zen izanen den, baliabide batzuk egonen direla, batez ere irakaskuntza publikoan, itunpekoan are gutxiago, eta, bueno, hau guk esaten dugu alde bakartasunez eginen dutela. Egin dute erronda bat, hezkuntza eragile batzuekin, ikasleak kanpoan utzi dituzte, ez irakasleak ere bai eta itunpeko langileak ere bai utzi dituzte kanpoan. Eta gero, entzun ondoren, atera dute hau, ez da egon negoziazio erreal bat, eta gure ustez akatsik handiena da ikasleen beharrak, pedagogikoak eta afektiboak ez direla erdigunean jartzen. Ari gara osasunari buruz, maskara, taldeak, nola izan behar diren pasabideetatik joatea, baina ez, ikasle horiek klasetara joaten direnean, ze beharrak izanen dituzten, askok izanen baramate 6 hilabete eskolan egon gabe eta batzuk euskararekin adibidez kontaktu zuzen eduki gabe. Orduan behar bereziak izanen dituzte, honek suposatu dituen edo egon ja aurretik zetozen arrakalak handitu egin dira. Orduan horri aurre egiteko ez dugu ez baliabide nahikorik, ez plangintza estrategikorik, gure ustez petatxoak jartzen ari dira. Orduan kurtsoa hasiko da pizkat modu desazten. Bai, gure ustez bai, ari gara egunero albiste berriak ateratzen ari dira, gauzak aldatzen dira, familiak oso kezkatuta daude, normala da, konziliatzeko neurririk momentuz ez daude, eta familiek antolatu behar dute, zer egin behar duten lanarekin, aurrekin eta bar. Eta langileak hasiko dira helduen asteartean, baina oso ongi jakin gabe zein den benetan topatuko duten egoera, bai osasun aldetik eta baita pedagogiko aldetik. Eta zergatik ari da guztia azken momentuan egiten? Pues, bueno, batetik, egoera komplikatuan gaude, hori guk aitortzen dugu, eta erabakiak hartzea ez da erraza, ez? Ziur aski ekainean ez genuen uste egoera honetan egon behar ginenek, pentsatzen genuen hobeki egonen ginela, eta egoera sanitarioa, osasun egoera komplikatuagoa da. Baina bestetik gure iritziz ez da egin aurreikuspen nahikoarekin behar zen hausnarketa eta neurriak hartzea. Guk ez bakarrik labek sindikatu guztiok, Nafarroako sindikatu guztiok, bat egin genuen eta maiatzatik eskatzen ari ginen Hezkuntza Departamentuari hitz egiteko, adosteko eta gure iritziz ere bai hausnarketa sakona egin behar zen ea zenolako irakaskuntza nahi dugun Nafarroan. Gure ustez oraingo sistema agortua dago, lehen zeuden hutsuneak are nabariagoak dira orain pandemia ondoren o pandemia bitartean, eta erroko barne-barneko aldaketak behar dira ikasleen beharrak erdigunean jartzeko, kurrikulumak aldatzeko, irakasteko moduak aldatzeko, eta bar. Orduan, zuen ustez ze neurri hartu beharko lirateke? Gure ustez, gure helburu nagusia da azkenean ikasleen behar afektiboak eta pedagogikoak erdigunean jartzea. Eta hori egitea bermez, horri ekitea bermez, eta lan osasunez, segurtasunez, eta langileen ikuspuntutik ere lan baldintza egokietan.
Orduan, gure ustez, inbertsio asko handiagoa izan behar zen, ratioa jaitsi behar ziren orokorrean, iruditzen toki batzutan agertzen nahi da, 15ko ratioak gure ustez egokiak lirateke, hori ere da munduko osasun erakundeak aholkatzen duena. Jarri behar ziren baliabide ez bakarrik giza baliabideak, ere hezkuntza baliabideak, baina hausnarketa partekatu bat egin behar zen, esateko ze nolako irakaskuntza nahi dugun. Eta guk geuk, Nafarroan bertan, erabaki ahal izatea Madrildik inposatu gabe, benetan zer nahi dugun, eta ze beharrak ditugun. Orduan, hori guztia ez da egin, eta, hola gaude, ez jakintasunean. Denaen orain berandu egi da, neurri horiek hartu ahal izateko? Guk esaten dugu, bai, berandu goaz, hori hola da, eta orain zuraski eginen duguna partxeak izanen dira. Nafarroako gobernuak aste honetan ikastetxetara bidali duen protokoloan egia da badirela neurri batzuk non, oraingo egoera da hobea orain dela astebetekoa baino, hori aitortu behar da, baina gure ustez ez da nahikoa eta gainera 9.000 ordenagailu, baina 9.000 ordenagailu zertarako, ez dakigu zertarako, ez? Oso polita gelditzen da, oso lerroburu pomposoa da, baina zertarako, teknologia berrien zer erabilera egin behar dugu. Ikasleekin izaten dugun interakzioa nolako izan behar da, beraiek protagonistak izan behar badira, guazen egoera honetan beste espazio batzuk habilitatzera, kalera ateratzeko, herri guneak, udal lokalak aprobetxatzeko, liburutegiak, ludotekak, eta bar, ez dakit, badira hutsune asko, ez? Teknologikoki erabateko menpekotasuna, ez? Google eta Microsoften esku dago irakaskuntza gaur egun, hori hola da, eta tristea da, baina hola da, euskararen ikuspuntutik jantokiak gure ustez badira, ez da soilik zerbitzu bat, ezigune bat da, baina ez dira pausoak ematen ezigune bihurtzeko. Eta familia askok derrigortuak daude jantokira joateko, ze bestela ez daukate, haur horiek, edo ikasle horiek ez daukate otordu duin bat. Hori bermatu behar da, osasunez eta hori ikuspegi hezitzaile batetik. Eta irakasleek edo hezkuntzan lan egiten duten profesionalek badakite nola jokatu behar duten edo zer egin behar duten? Egun hauetan, zuzendaritza taldeak ari dira buru belarri, beraiei kriston lan zama jarri diete eta kriston ardura, gure ustez ez da bidezkoa. Guk arautzen dugu eta zuek bete, eta hor ondorioak egon daitezke, gauzak ez badira egiten behar den bezala, ondorioak osasun egoera larritu alda, eta hor nork hartuko ditu horren ardurak, ez? Orduan, zuzendaritza taldeak badakigu sekulako lan egiten ari direla egun hauetan, eta irakasleak eta ez irakasleak gehienetan oraindik ez dakite zehatzmea zein izanen den egoera edo egun hauetan enteratzen dira, beraiek hasiko dira lanean irailaren batean, eta orduan, zuraski lehenengo izanen da jakitea nola eragin behar diren, baina beraien gainean, langile guztiengan, irakasleak eta ez irakasleak, sekulako zama dago, lan aldetik eta ardura aldetik. Baina, eman beharko zaizkie ez, instrukzio argi batzuk? Bai, instrukzio argiak, baina zerbait gehiago baliabideak ere bai, eta tresnak ere bai, eta lan baldintza egokiak ere bai, ikusi dugu konfinamenduan zehar, langileak ez zeuden prest egoera aurre egiteko behar zen bezala, eta irakasleon artean oso orokortua izan da, goiz-goizean hasi lanean, eta gaueko ez dakizu ordutan bukatu, egunero oso gogorra izan da, oso gogorra irakasleentzat. Eta uste duzu errepikatuko dela hori? Guk gobernuak esaten du premiazkoa edo lehentasuna duela aurrez aurreko irakaskuntza, eta gu horretan ados gaude beraiekin. Ikusi dugu, era telematikoak ezin du ordezkatu aurrez aurreko irakaskuntzak ematen duen kontaktua, eta azkenean ikasleek behar dute kontaktua, bai irakaslearekin eta baita ikaskideekin, eta beste modu bat lan egiten da, hori ezin da ordezkatu. Hala ere, era telematikoa ezin da erabili era telematikoa egiteko lehen egiten genuen gauza bera. Klasean egiten genuena orain etxetik, gauzak aldatu behar dira eta lan egiteko moduak aldatu behar dira.
Orduan, lehentasuna izanik uste dugu saiatuko dela mantentzen, eta gure ustez lan egin behar zen hori mantentzeko aurrez aurreko irakaskuntza, baina gure iritziz etxeko lanak ez dira egin, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Italian adibidez, badakigu, 150.000 irakasle gehiago kontratatzeaz gain, uda osoan daramate obrak egiten ikastetxeetan, altzari berriak erosten eta bar, egokitzeko egoera berrira, eta aurrez aurrekoa hasteko horrekin, baina irauteko, mantentzeko. Nafarroan ikusiko dugu, baina ea mantentzen dugun, baina ez gabiltza garaiz, iruditzen zaigu. Eta uste duzu segurtasuna, nola esan, Bermatu daitekela? Neurri batean, bai, nik uste egia da ikastetxetara bideratuko direla baliabide pila bat, segurtasuna bermatzeko, protokoloak hor daude, neurri batzuk behar bada kritikagarriagoak izan daitezke. Guk adibidez eskatu dugu PCR-ak egin behar zirela irakasle, langile guztiei hasi aurretik, jakiteko zein egoeretan gauden, eta hori Nafarroako gobernuak ez du egin nahi. Ez dakit Madrilen aldatuko duten hau, edo gaur Nafarroako parlamentuan erabaki da bai egin behar dela kribado edo delakoa irakaskuntzan kurtso hasi baino lehen. Gure ustez hori funtsezkoa zen segurtasuna bermatzeko, jakiteko zer argazkia daukagu, nondik gatozen eta zen egoeretan gauden. Neurriak hor daude, ikusiko dugu, baina gure ustez ez da bakarrik segurtasuna, ere bai da alde pedagogikoa, eta batzutan maskarak izatea, eskularruak, talde burbuiak oso ongi, baina ikasleek nahi dute egon beraien lagunekin, ukitu, jostatu, jostailuak partekatu, eta hori komplikatua izanen da. Eta nola egingo da aurrek hori ulertu dezaten? Bai, oso galdera erantzunik ez daukat, batez ere txikiek, ez? Txikiak joanen dira, 6 hilabete eta gero, ikastolara, eskolara, lagunak ikusiko dituzte, irakaslea topatuko dute maskara batekin, hasi berrientzako berez egokitzapen garaia gogorra da, orain are gogorragoa izanen da, eta nola ulertarazi patiora ateratzen direnean ezin direla egon ondoko gelakoekin, bakarrik beraiek egon behar direla, edo soin hezkuntza egiten denean, ezin da futbolean aritu adibidez baloi batekin, ezin dira partekatu materialak, egoera komplikatuak eta ez ohikoak, ez? Eta hori irakasleengan eroriko da ardura hori kontrolatzearena? Bai, ardura irakasle, ez irakasle, beste espazioetan, autobusa jantokiak eta zuzendariengan neurri handi batean. Eta beraiek ez daukate formazio teknikorik osasunaren ikuspuntutik horri aurre egiteko. Eta egoera horrela izan da, uste duzu benetan ikasturtea hasi behar dela, agian komenigarriagoa litzatekela hobe prestatzea eta agian pixkat berandutzea? Hor atzera daiteke, baina egiteko gauza berdina ez. Nik gure ustez falta zena zen maiatzean guk planteatzen genuen gogoeta estrategiko hori, eta hori ez da egin. Orain zentzua daukatzeratzeak, igual ziur aski ez, baina saiatu behar gara egiten ahalik eta hobekien, eta dudari gabe askoz baliabide gehiago beharko lirateke horretarako. Benetan hezkuntza lehentasuna bada, eta estrategikoa bada, gure ikuspegiz bai, inbertitu behar da horretan. Eta badaude baliabide nahikoa? Ez dago, ez giza baliabide nahikorik eta ez hezkuntza baliabiderik nahikorik, ez? Baina nahi dut ekonomikoki, nahi izan ez gero? Bai, gure ustez aukera egon liteke, baina karo, diru pila bat bideratzen badugu, adibidez, abiadura handiko tren egiteko ez dakigunean erabilgarri egonen den, edo zertarako balioko duen, toki guztietatik esaten ari da ez duela zentzurik Nafarroan abiadura handiko trenak egotea, diru hori bideratuko balitz, benetako premia duten zerbitzu publikoetarako, hezkuntza, osasungintza, zaintza kolektiboak edo zaharren helduen egoitzak, bestelako litzateke, gure ustez lehentasuna da jendea, ez hormigoia, ez? Baina hori, ziur aski, aste honetan gobernuak jarri du, ez?
betetzen bada hezkuntza publikoan daukagun itunak, diru asko suposatzen du, eta orduan ezin dira bi eskola eraiki. Hori txantaia da. Kendu beste toki batzuetatik, baina hori ez da bi eskola ala langileen lan baldintzak. Bada, hezkuntza eta irakaskuntza eta belaunaldi honen etorkizuna, edo, adibidez, ez dakigun zertarako balioko duen abiadura handiko tren bat. Eta orain zuek sindikatuen aldetik eta prestatzen zabiltzate ezakit mobilizazioaren bat edo zerbait? Bai, sindikatu guztiak, Nafarroako sindikatu guztiak, sare publikokoak, zein itundutakoak eta ikastoletakoak, maiatzatik gabiltza lan komuna egiten. Hau historikoa da, ez da inoiz gertatu. Eta, ikuspegi komuna daukagu zentzu honetan, azaldu dudan norabidean. Ere bai ikusi dugu hori zabaldu bartzela, eta pasa guain dela aste pare bat, edo hasi da funtzionatzen foro bat, hezkuntza komunitateko foro bat, bertan daude ikasle mugimenduak, erabat ahaztuta egon direnak, hezkuntza departamentuaren aldetik, eta guraso elkarte batzuk ere bai. Foro hau funtzionatzen ari da, bihar hain zuzen ere prentsaurreko bat eginen da, ikuspegi partekatua azaltzeko, eta mobilizazioak iragarriko dira kurtso hasieran. Ez zaigulako iruditzen ikasleen bete beharrak erdigunean jartzen direnik. Eta orduan ere, esan duzun bezala ez, familia batzuk suposatzen dut beldurra izango dutela ere? Bai, beldurren familien artean denetari dago badago jendea oso kezkatuta dagoena, osasun egoera dela eta konziliazio neurririk momentuz ez dira hartu, orduan jardunaldi jarraia jarri da, egoera kontrolatzeko bada egokiagoa da, baina ikasle bukatuko dute jantokian gelditu ezkero ordu biterditan edo horrela, eta gero etxera joanen dira, eta familiak asko lan egin behar dute, eta ez daude prest, ez daukat antolakuntza prest, aurreak atenditzeko, hartatzeko. Aitona amonak arrisku taldekoak dira, zuzen ere, eta hor guk ere eskatzen dugu egon beharko liratekela lantokietan eta gobernutik neurri zehatzak konziliazioa erraztu ahal izateko. Orduan, kurtsoa hasiko da, hori argi dagoela dirudi, eta nola uste duzu bukatuko dela? Galdera ikurra, erabatekoa, baina ez da nola bukatuko den, baizik eta hemendik hilabetera nola egonen garen, ez dakigu, hasiko gara, hasiko dira milaka ikasle mugitzen, ikastetxetan elkartzen, eta ez dakigu horrek ze osasun ondorioak ekarriko dituen ez ikastetxetan, ez da ikastetxetik kanpo, ikasle hori gero joanen dira etxera, elkartuko dira gurasoekin, aitona amonekin, lehengusinekin. Orduan, ziurazki hori gizarte mailan inork ez dauka erantzunik. Eta kurtso berezia izanen da, esaten ari dira, txertoa atera ala ez atera, neurri hauek ziurazki mantendu beharko direla eta luzatu denboran. Orduan, ikusiko dugu gure aldetik prestutasun osoa gauzak hobetzeko, adosteko, baina ikusten dugu norabide estrategikoa falta dela. Epe motzeko neurriekin ari gara, zer gertatuko den datorren astean, baina ez gara irudikatzen ari zenolako irakaskuntza nahi dugun hemendik urte betera, eta hori akats larria da. Gainera ez, epe luzera begiratuz gero agian hemen inbertitzeak zentzu gehiago izango luke, ez? Pentsatzeak ez dela momentuko gauza baizik eta betira. Dudari gabe, ez? Eta esaten ze akatsak egin ditugu noain arte gauzako bedezakegun, hemendik aurrera, ez? Eta, guk laben aldetik behintzat defendatzen dugu kurrikulum propioak adibidez, edo lege propioak. Pandemia garaian ikusi dugu nola Nafarroan esaten zen gauza bat, eta hurrengo egunean Madriletik kontrakoa, eta Nafarroan amen Jesus. Guk hori ez dugu onartzen. Iruditzen zaigu, guk geuk izan behar ditugu gure tresnak, gure erabakitzeko eskumenak, zen nolako irakaskuntza nahi dugun. Eta hori era partekatuan egin. Orduan, hori guztia falta da. Eta zentzua dauka, norantz joan nahi dugun, eta gero egin ditugun ere osasun ikuspegitik, orain gertatu dena, hurrengoan ez dadila gerta berriz, edo gure ustez ikuspegi ekologista batetik, edo berde batetik, eta aurreko berdeak jantzita,
gauza batzuk aldatu behar dira, gure ingurunea babesteko eta gure komunitatea babesteko. Orduan egoera honek agian ere balio izan du jendea kontzienteago izateko. Nik uste neurri batean bai, jende askok orain balioan jartzen du gehiago gertuko elikagaiak edo herrietan egon diren zaintza kolektiborako sareak gehienetan gazteek bideratu dituztenak. Eta ematen du gain gazteen kontrako sekulako oldarraldia dago, ez da justua, ze gazte asko egon dira adibidez zaintza kolektibo hori egiten beste momentu batean. Eta nik uste ikuspegi komunitario indartu dela neurri batean. Ezin dugu itxaron Madriletik ez horriko dela ez dakiz zer, hemen geuk gure konponbideak bilatu behar ditugu. Euskal Herrian, Nafarroan eta elkar zaindu. Ikusi beharko dugu ez, nola joaten den guztia? Bai. Esan duzu bezala orain egunero ari dira gauzak aldatzen? Bai, ikusiko dugu, eta hori, esan dugun bezala hasieran oso aldakorra da. Datorren astean ziurazki elkarrizketa hau desberdina litzateke, eta hemendik hilabetera, erabat ezin genuke iragarri nolakoa izango zen, ez? Orduan joanen gara ikusten, baina hori falta zaigu. Joan beharrean, egunez egun, ze arazoak ditugun eta nola konpontzen dugun, goazen begirada pixka bat luzera jartzea eta etor daitezken arazoak saihestera. Eta materien aldetik adibidez? Barkatu? Materien aldetik edo ikasgaien aldetik, ez? Zerbait aldatuko da, horri buruz ere ez da eskitzen? Bai, hor pasatzen kurtsoan, ebaluazioa egin zen egoera berezi batean, nolabait esan zen, inork ezin du kurtsoa suspenditu COVID-agatik, baina argi dago konfinamendu garaian ikasle guztiek ez dituztela izan baldintza berdinak. Batetik, baliabideen aldetik, baliabide teknologikoak eta bar, baina gero norberaren etxeko egoera ere oso desberdina da. Etxe guztietan ikasle batek ez dauka gela bat berarentzat, wifi-rekin, zuntza eta ordenagailu bat, isiltasuna eta gainera guraso edo anaia arreba nagusiren bat, pixka bat laguntzeko pres edo badira etorkinak etxe batean hainbat familia bizi direnak eta etxeko ohituretan edo etxeko giroa ez du laguntzen ikas giroa egoten, hori guztia hori nabarituko da, eta bai eskatzen da, Hezkuntza Departamentutik eskatzen da, horri arreta jartzea, baina gero ez ditu baliabidea jartzen horretarako. Arazoak zuen ikasle batek, ziurazki orain agertuko da, eta arazo horiek areagotu egin dira, eta ez dago baliabiderik horri aurre egiteko. Lehen komentatzen dugu genuen, euskararekin, familia euskaldunetan, barbadatira ingurun euskaldunetan, baina Iruñerrian, ikasle asko daude ereduan eta askok igualetxean ez dute izan kontakturik euskararekin 6 hilabetetan. Eta hori tamalgarria da, eta horretarako zero baliabidea. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Ez dakit ja bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken mezuren bat bidali? Bai, igual pixka bat gogorakartzea gaur Nafarroko Parlamentuan langileen lan baldintzen inguruan, onartu da emendakin bat, non bai sare publikan, bai itunduan hobetzen du nolabait gobernuak betez dituen baldintzak, bat dator publikako itunetik, bestea itunpeko irakaskuntzan paktu bat zegoen non murrizketa batzuk txertatu diren. Nafarroako gobernuak horri jarri dio konponbidea, baina, PSNek ziurazki, PSOek, ez bada Nafarroatik, Madriletik, ziurazki helegitea jarriko diote horri. Eta horrek ekarriko du kaltea, irakaskuntzako langile guztientzat, eta irakaskuntzako kalitateari. Orduan, PSNek badauka aukera, benetan, ea langileen alderdi bat den, edo ez, erakusteko. Gure ustez, hau eta egoera tamalgarri honetara heldu gara PSN-ren ikuspegi faltagatik. Beraiek bazekiten publikan itun bat zegoela sinatuta eta bete behar zela, baina urtarrilean esan zuten ez dutela beteko. Gero etorri dena, aro okerrago, baina hori bazekiten bete behar dutela. Eta horren kaltea jasoko dute
langileak eta ikasleek ere bai, zoritxarrez. Bueno, pendiente egongo gara ere, zer Oso ongi. gertatzen den, eta Oso egongo ongi. dituzuen mobilizazio posibletara. Oso ongi. Mila esker. Eskerrik asko zuei, placer bat izan da, baina bueno, zuen dako denbora badago ere bai. Eskerrik asko. Oso ongi. Hurrengora arte. Bale, ba. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta orain saioarekin bukatzeko Eskabideanen bideoklip batekin utziko zaituztegu.